aldaketa garaia da Zumaiako Herri Eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren ur berria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ezale
joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Orain ezan legoke euskara hitzean, bere garaian inoz sinestu ezean, atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaia badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Mediku, kirolari eta kazetari, ingeniari, youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari ikasle, gutako bakoitzaz gain, denok irabazle. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Nola itxasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu zen Zumaia. Berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelai bere kolorea. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Gure herri eskolan etxekoa zara, denok egiten du, denon etxea da.
Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun uara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzkizpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se ría, estaba contenta, sobre quién y con cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! Te romperá, por mi enviártela, en el día de la rúa, LHSikoak eman du egurra. LHSikoak eman du egurra. DBH-ragoaz ematen glamurra. Gaurko saioa ez da guretzat xamurra. Ibilbide osoa ematen agurra. Dena azalduko da irratsaio hontan. Lizarrara joan ginen juergako asmotan. Txisme egin genuen momentu askotan. Gero handik etorrita klasean lotan. Vuelve un día.
Kaixo entzule guztioi. Gaur gure irratzaio berezia entzuko duzue munduko irratzaiorik onena. Ongi etorri iskira irratira. Gaurkoan LH6 begerako 12 ikasle izango gaituzue mikrofonotan. Unasa Aizpurua, Aimar, Liam, Leo, Magi, Magi, Maren, Fatima, Izar, Suban, Unaso Oliba eta ni neu Aian. Atal oso interesgarri hauek ditugu zuentzat. Azteko eguraldiaren berri emango dugu. Eguraldi buruz hitz egin ondoren, gure Lizarrako bidaiari buruz hitz egingo dugu. Ondoren, agur bero bat emango diegu LH-ri eta gure txisterik onenetakoak kontatuko dizkizuegu. Eta horoskopo txoroaz gain urtebetetzeak eta lehiaketa ere kontatu dizugu. Azkenik agurra emango diogu irratsaioari. Hasi aurretik, Zumaiako herri eskola ikasle guztia zoriondu nahi ditugu, euskaraldian izandako jarreragaitik. Hitzez hitz dena aldatzen dezakegulako. Az gaitezen. Eta abisatzen dizuegu lehiaketako galderak oso zailak direla. Adiegon. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki, gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren tampadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Kaixo, gaur Zumaian eguraldi tristea dugu. Aterkia hartzea komeni zaigu. Bai, asko, erabiliko duzue gaur oso eguraldi txarra emanda dago egun osorako. Arrazoi duzu Suban, temperatura altuenak 21 gradu izango diren arren euria egin dezake. Eta basuenak, Basuenak 14 gradu. entzun duzue lagunak, aterkia oso beharrezkoa izango da gaur. Ez ahaztu etxean! Kaixo lagunok, orain Unes eta biok Lizarrara egin genuen eskurtzeari buruz hitz egingo dizuegu. Aurrera! Asteazkenean goizeko 9:00 atera ginen Zumaitik, ordu bat eta 45 minutuko bidaia izan zen. Zorionez, ez zen inor mareatu. Lizarrako kanpin batera joan ginen gaua pasatzera. Bai, ederki pasa genuen. Ekintza bakarra egin genuen. Zein ekintza? Kaiak egin genuen ur azkarretan, aste abiadura. Binaka edo hirunaka joan ginen kaiak bakoitzean. Nik garrasi egin nuen. Eta nik rapidotan apur bat leldurra pasa nuen. Banik ere bai, baina orokorrean ondo pasa genuen. Baina gauza txarrak ere bazeuden. Mahatz usaina zegoen kanpin osotik, ondoan fabrika bat zegoelako medikamentuen alkola egiteko. Ura hotza zegoen igerilekoan, oso hotza. Jaten genuenean maila jarri eta jaso egin behar zen, puf! Baina orokorrean ondo pasa genuen. Kurtu gabe eta indarrez gainezka, urrez apaindu ditugu gure orbandenak. Entzun ondo, aiegora bezala gera. Entzun ondo, geldi ezinak beti aurrera. Entzun ondo, ez baduzu gustoko begiratu bestaldera. Gu gara
Orain LHN eduki ditugun irakasle batzuk izango ditugu. Javi eta Unai, oso ondo pasatzen dugu zuekin jolasak egiten, eta parre asko egiten genuen. Pili, jolas asko egiten genituen zurekin, eta ondo pasatzen genituen esaten zenuela ordenagailo leihotik botako zenuela. Miren, oso irakasle ona zara, baina oraindikan ez diguzu paga eman. Anadelia, eskerrik asko txirura jotzen erakutzeagatik, baina zoritzarrez oraindik txarra gara. Yolanda, oso ondo pasatzen dugu zurekin, batez ere tertulian pastak jaterakoan. Libe, oso irakasle ona zara eta oso ondo pasatzen dugu zurekin, batez ere bera jaisten duzten diguzunean. Iñaki, oso jolas divertigarriak egiten ditugu zurekin bertxotan. Maitere, eskerrik asko ostiralero gure infantziari ordu bat baino gehiago eskaintzeagatik, jolasak eta dantzak egiten. Aran, eskerrik asko Word of the Day erreixa jartzegatik. Eta azkenik Alexi, eskerrik asko zure laguntza eskaintzegatik. Itxasoak aztua du zure izena, gurea zen hondartzortan. Olatuak ezabatuz zure irria, orain inaiz mareata, gorantz gomendatu zenizkidan filme horietan, zuzinen protagonista, baina ni naiz gidoilari ora honetan, antzezlana bukatu da. Presta zaudete txiste barrigarri batzuk entzuteko? Pertsona bat txisa egiten ari da, eta kami bat pasatzen da, eta entzuten da popo, eta pertsonak batek esaten du ni pipi eta zu popo, jas. Zer esaten dio erle batek gimnasioari? Zumba! Ja. Zer esaten dio inprimagailu batek beste bati? Hori da zure horria ala nire impresio da, guaz. Goizetan egunon eta gauetan gabon, ilargiko lehioan Nobita eta Doraemon. Zepozik bizi diren, amets batetik bestera, beren lagun eta dizkidekin batera. Zatu kosmikoa, magoa ere bada, bai, egia da hori. Orain, horoskopo txoroaren txanda izango da. Aries, realak fitxatuko zaitu. Tauro, zure kruxa deklaratuko zaizu. Géminis, gaur gauean zure azpitik monstru bat aterako da. Cáncer, pelukerira joango zara eta gabe geratuko zara. Leo, telebistako serie baten hartuko dizue. Virgo, zure gurasoek katu bat oparituko dizue. Libra, 5 libra aurkituko dituzu lurrean. Eskorpio batek pikatuko dizu. Sagitario, zure etxean lapurrak sartuko dira. Capricornio, pone bat oparituko dizue. Akuario bat erorizko zaizu burura. Piscis, piercing bat egingo duzu eta infektatu egingo zaizu.
urteetan honako lagun hauek beteko dituzte urteak. Ekainaren 8an LH3Zko Suar Aranok 9 urte beteko ditu. Ekainaren 8an LH4ko Pero Esteibarrek 10 urte beteko ditu. Ekainaren 4an LH4Bko Laraiz Agirrek 10 urte beteko ditu. Ekainaren 3an Konstanfo Mitxoiek 10 urte beteko ditu. Ekainaren 4an LH5Bko Peru Odriozolak 11 urte ingo ditu. Ekainaren 6an LH5Dko Erik Bandak 11 urte egingo ditu. Eta azkenik, ekainaren 6an LH6Dko Oian Perezek 12 urte egingo ditu. Irratsaioa amaitzear dago eta lehiaketaren ordu iritsi zaigu lagunok. Aurreko asteko alderen irabazleak aipatuko ditut orain. Sorte on guztiei! 3. eta 4. mailetako irabazlea LH4ko Telma Elortze izan da. Eta 5. eta 6. mailetako berriz LH5ko Lier Zerrato izan da. Zorionak bioi! Eta orain adi. Galderaren unea iritsi zaigu eta ea erne egon zareten. 3. eta 4. mailakoentzat galdera. Zerren usain zegoen Lizarran? Berriro errepikatuko dut. Zerren usain zegoen Lizarran? Eta orain 5. eta 6. mailakoentzat galdera. Zer egiten genuen ostiralero maiterekin? Berriro errepikatuko dut. Zer egiten genuen ostiralero maiterekin? Erantzunak 6 begeran utzi ditzazkezue. Eskerrik asko zuen arreta gaitik, urrengo arte, agur denoi!